Gidaliburu eskoan hartu egin baduzu, arraun alaze. Zu badakizu nola duin izena arraun talde honek? Noski, Bermeo. Ba ez. Ez? Izaro orduan? Hotza baina hotzago. Ni izerritan blai egin denago, ba? Izerritan arraunean oinik etzera hasi, eta izerritan? Eneko, esango diazu behingoz, nola duen izena Bermeoko arraun taldeak? Urdaibai. Urdaibai? Bai. Ba, haupa, Urdaibai orduan. Haupa! Eta urdina euren kolorea. Urdina, nire kolore kutxuna. Urdaibaiko arraunlari izateko jaio nintzen. Arraunlari diozu? Agian hobeto patroia. Zergatik dozu hori? Beti egunero aginduak ematen ari zarelako. Eneko! Beraz traineru ederra. Bai, Urdaibaitik ez naiz joango arraunean egin arte. Bai, badakizu arraunlarik aurrera joateko atzera bilatzen dutela? Hori ezinezkoa da. Bai, zora abiatuko zara. Zora abiatu ni? Ikusiko duzu. Arraun egiten hasten naizenean, trainerua egan joango da. Egan zu eta umara, egan. Toke kliki baino azkarragoak izango gara. Bai? Bai, polita Izaro, Bai, munduko arraunlari ospetsuena izatean. Izaro ez, Nerea izena jarriko diote. Ai, Nerea, bakizu, orain Bermeokoa da. Baina lehen mundakakoa omen zen. Ez esan, hori zer, gidaliburuan irakurri duzu ala? Ba, bai, kondairaren arabera, Bermeo eta mundakaren artean traineru estropa bat antolatu zuten. Oiarrak kukurruka egin eta gero, lehen da bizi iristen zena, harentzat izango zen Izaroren jabetza. Eta Bermeok irabazi zuen. Bai, baina mundakarrek diote trampa-karrampa egin omen zutela. Oiarra kurrukuka goizago hasteko sua piztu omen zuten. Etzen giro izango bazterretan. Ba, bai, Izaro Bermeo dela erakusteko, bertan Madalenagunean jai bat ospatzen dute. Egun horretan, Mundaka, Bermeo eta Elantxobeko herri ordezkariak joaten dira Izaro ingurura, ez da? Hori da, bertan elkartzen dira hiru alkateak. Elantxobe epailea izan zen. Orduan, berresteko Izaro Bermeo dela alkateak botatzen du. Teia bat, itsasora. Urtero teia bat botatzen badute, agian honezkero, itxasazpian teiatu bat egongo da. Bai, eta Amar, zuetzade teiatutik sano, Nerea? Ara, oazen? Bai, oazen. Eneko, Madalena eguna aipatu duzu eta festa gogoa piztu zait. Noiz dira hemen gau festak? Aurten ez dago jairik. Badakit, baina koronavirusa ez dugu betirako izango. Ba, iraien zazpitik, 17. Zazpitik 17? 10. Eta ekitaldi zierrenda ez da laburragoa, Txupinazoa, mozoro jaitxiera, aurren danborrada. Donostian bezala? Bai, baina hori urtarrian da eta hau iraiean. Bermeo, arrantzale herria izan da? Arrantzale egun ospatuko dut, ez da? Baina noski, iraiaren 9an, denak arrantzalez jazten dira. Denek arrantzalez jazten dira? Hori gidaliburuan begiratu gabere asmatuko nuke? Ea asmatzen duzun ze lehiaketan
ospatzen duten. Gidaliburu irakurle onenarena? Baiz, zukalkia. Zukalki lehiaketa. Benetan? Benetan. Izugarri gustatzen zaizkit, aragi eta patatak saltxan. Kontxo, astronauta dirudizu. Aizu, arraun egiteko indarra behar da, Bai, baina mingainan ez, besoetan. Bazen. Orain sinisten dut Bermeo arrantzale herria dela, baina ze portu ederra. Marinel tradizio handia du herri honek, Boga, boga, marinela. Oinera gutxi arte, ia herri osoa bizi zen itsasotik. Bai? Batzuek amuak egiten dituzte, beste batzuek arrainak ekartzeko saskiak. Zenbat ofizio arrantzaren inguruan? Kontserba fabrikak ere badira hemen inguruan eta oso ospetsua gainera, Izugarri gustatzen zaizkit atun kontserbak. Kontxo, astronautarekin nagoela dirudi? Orain ulertzen dut. Zergatik esaten den Bermeo itsasora begira dagoela. Zu arraunean ikusteko zain daudela, uste duzu, Ez da bater erreza, hemengo bizitza. Orain dela 150 urte inguru, galerna baten ondorioz, 322 arrantzale hil ziren. Zer? 322 arrantzale? Bai. Tira, badakizu zer? Zer? Gauza bat egin nahi dut orain. Bai, arraunean esan diguzu. Zerbait serioagoa. Serioagoa, zer? Saregile bat ezagutu nahiko nuke. Bangoiek ez aldirudite saregileak. Bai, ez da, eta gainera oso jatorrak dirudite. Ea zer kontatzen digute. Hori. Seguro zure gidaliburuak kontatzen duena, baina gauza interesgarriagoak. Bai. Bazen? Bazen ba. Kaixo. Egunon, Zertan zabiltzate orain bertan? orain gauz, josten trainbet, aberiz etor dana. Eta asko aldatu da sarea josteko modua lehendikona. Lehen, joste zantun zarie, beringan nien jezarritze. Eta izterrak agarrata. Eta beti kalean? Hombre, aizete hori da nien, ba ez. Beti izan zarete emakumeak? Beti. Eta erakutsiko diazu pixka bat josten? Bai. Apurtuko dizu honek. Ke ba, eta gero zeuri? Bai noski. Mailie ikusten zu? Bai. Mire, ametik azpitzi zartun, atzamarrak azatrapa, eta trinke. Ingo zu zeuk orain? Ados. Venga. Nauk esango, zuz ezarri hau. Oso ondo, hirugarrena zeupakarrek etxute zango ezebez. Eta kopuru aldetik, lehen gehiago zineten? Lehen egon diamen Bermion, 300 vapor. Eta gaur egun dauz Bermion 2 bakarrik. Hala, Ondo zuez? Ze zaila. Eskerrik asko. Mila esker benetan. Zongi pasatu dugu. Eskerrik asko etortia Aurrengora gaitzi. arte. Agur. Bai. Aio. Gero arte.